Tutorial honetan, Nisk baliojokoa modu kooperatiboan erabiltzen ikasiko dugu. Taldeak nola sortu ditzakegun, nola editatu ditzakegun eta nola erabiltzen den aplikazioa jokoan zehar. Horretarako, gure postara joango gara eta iritsi zaigun esteka irekiko dugu. Postaren barruan 3 esteka aurkituko ditugu. Batetik, orain irekiko dugun aplikazioa, eta bestetik, YouTubeko kanala eta web orria. Gogoratu prozesu hori arindu dezakegula gure mahai gainean sarbide zuzen bat sortuz. Eta horrela, ez dugula ibili behar esteka postan bilatzen. Goikaldean utziko dizuet bideoa. Aplikazioan sartzen garenean, menu bat aurkituko dugu. Eta bertan, hizkuntza aldatzeko aukera izango dugu. Kasu honetan, gaztelaniaz utziko dut. Baina 4 hizkuntzetako edozein hauta dezakegu. Izenburuaren azpian 2 botoi izango ditugu. Bata lehiakorra eta bestea kooperatiboa. 2 botoi horiek, Nisk baldean dauden joko modalitate guztietara eramango gaituzte. Modu kooperatiboa hezkuntza esparrurako diseinatuta dago. Hau da, gorputz hezkuntzako saioetarako diseinatu da. Non jokalari bakoitzak lurralde bat edo gehiago izango dituen. Joko modu horretan, irabazleek lurraldeak konkistatzen dituzte esleitutako helburua edo misioa lortu arte. Eta jokalari bat lurralderik gabe geratzen bada, talde irabazleko kide izatera igaroko da. Horrela, ikasle guztiek jarduera fisikoa egiten jarraitzen dutela ziurtatuko dugu. Ikasle horiek kanporatuak izan, edo ez. Modu lehiakorra aire zabaleko jarduera fisiko gisa diseinatuta dago, edozein adinetarako eta izaera askoz lehiakorragoarekin. Talde mistoak sortzen dira, eta talde bakoitzak lurralde bat edo batzuk izango ditu. Talde bat lurralderik gabe geratzen denean, talde galtzailea jokotik kanporatuko da. Jokoak aurrera jarraituko du talde bakar bat geratu arte edo talde batek esleitu zaion helburua lortu arte. Bideo honetan modu kooperatiboari erreparatuko diogu. Bertsio lehiakorra kooperatiboarekin alderatzen badugu, aldaketa batzuk ikus daitezke, baina, oro har, egitura berari jarraituko dio. Goiko menua ia ez da aldatzen, jokoa azpimenua izan ezik. Aukeratu jokoa menuan modu kooperatiboan gorde diren jokoak bakarrik agertuko dira. Joko horiek izen bakoitzaren atzean kook hitza izango dute, eta modu lehiakorrean gordetako jokoek berriz, konbeitza. Joko berri bat sortzeko, laukitxoaren barruan klik egin eta nahi dugun izena jarriko dugu. Laukitxotik kanpo klikatzen dugunean, sartu dugun izena sortuko da jokoa, eta hitz horren ondoren, kook hitza eramango du. Jokoa hautatu ondoren, jokoa kargatu ahal izango dugu, eta bertan gordetako informazio guztia eskuratuko dugu. Kasu honetan, gordetako jokorik ez dugunez, mapa hutsik agertuko da. Jokoa hautatzerakoan, aldez aurretik gordetako joko bat hautatzen badugu. Bertan gordetako datu guztiak erakutsiko dizkigu, mapa, jokalariak, eta bar. Beheko menuari dagokionez, bertsio lehiakorrarekin alderatuz doa jaurti botoia falta dela ikus dezakegu. Denbora botoia izango dugu partida bakoitzaren iraupena hautatzeko. Taldeak botoia ere aurkituko dugu, non talde bakoitzaren ezarpenak ikusi ahal izango ditugun. Baina joko honek, gordetako daturik ez duenez, gutxik egongo da eta hortaz, taldeak izeneko menua ez da zabalduko. Azkenik, talde osaketa eta lurraldeak izeneko botoiak ditugu. Talde osaketa menuak taldeak sortzeko eta kapitainak, helburuak, jokalariak eta koloreak ezartzeko edo editatzeko balioko digu. Menua ia berdina izango da, baina modu kooperatiboan kapitainei buruz hitz egingo dugu, eta modu lehiakorrean taldei buruz. Bideo honetan bertsio zaharra erakusten da, beraz, aldaketa txiki batzuk egon daitezke. Aldaketa horietako bat, bertsio zaharrean jokalarien laukitxo bat soilik agertzen dela, eta berrian, ordea, 6 agertzen direla izango da. Jokalariei dagokienez, modu lehiakorrean, bat 6 jokalariz osatutako taldeak sortuko dira. Modu kooperatiboan ordea, talde bakoitza kapitain edo jokalari batek osatuko du. Beraz, gehienez 24 jokalarik jokatu ahal izango dute elkarren artean. Jokalari gehiago egon ezkero, gainerako jokalariak zozketa bidez banatuko dira 24 kapitainen artean. Hori hobeto ulertzeko, adibide bat erabiliko dugu. Kapitainen laukitxoan klik egin eta 3 kapitain sortuko ditugu. Izenak komekin bereizita.
Kapitaina izeneko menua irekitzen badugu, sortu berri ditugun 3 kapitainak aurkituko ditugu. 24 kapitain edo jokalari baino gehiago ditugunean, gainerako jokalariak zozketa bidez banatuko dira sortu berri diren kapitainen artean. Horrela, jokalari bakar bat ere ez litzateke talderik gabe geratuko. Adibide gisa, imagina dezagun 25 jokalari ditugula. 24 kapitain eta kapitainetako baten taldeari gehitu behar diogun jokalaria. Kapitain bat hautatuko dugu eta ondoren, helburuaren zenbakia hautatuko dugu edo ez. Gogoratu helburuaren laukitxoa huts ikusten badugu, zehaztuko den helburua mundua konkistatzea izango dela. Jarraian, zozketa bidez egokitu zaizkigun jokalariak gehituko ditugu. Kasu honetan, jokalari bakarra denez, bere izena jarriko dugu lehenengo laukitxoan. Laukitxotik kanpo klikatzean, aplikazioak izen hori lehendik badagoen ala ez pilatuko du. Eta halakorik ez bada, gure taldera gehituko du. Bestelakoan, mezu bat agertuko zaigu beste izen bat aukeratzeko adieraziz. Izen bereko 2 jokalari edo gehiago gehitu beharko bagenitu, mezu hori saihestu ahal izango genuke abizenaren lehen letra erabiliz. Jokalariak gehitu ondoren, taldeak izango duen kolorea hautatuko dugu, eta kolore hori libre dagoela berrikusi ondoren, jokalari berria botoian klik egin, kapitaina sortuko dugu. Taldeak menuan baieztatu ahal izango dugu talde berria sortu den, eta guk zehaztutako helburu kolore eta esleitutako jokalariarekin bat datozen. Hasiera batean, jokalarien atala hutsik egongo da. 24 jokalari baino gehiago ez badaude behintzat. Urrats berdinak errepikatuko ditugu gainerako kapitainekin. Talde guztiak sortu ondoren, taldeak menura sar gaitezke nola geratu den ikusteko. Bertan, sortutako kapitain guztiak ikus ditzakegu, haien helburuekin eta izan ez gero, jokalariekin batera. Helburuak irekitzen baditugu, ikusiko dugu talde guztientzako helburua berbera dela, mundua konkistatzea. Helburuak ausaz gehitu nahi baditugu, helburuak banatu botoia erabiliko dugu. Taldeak menura itzuliz gero, talde bakoitzari helburu berri bat esleitu zaiola ikusiko dugu. Azkenik, lurraldeak talde guztien artean banatzea geratuko litzateke, horretarako lurraldeak banatu botoia erabiliz.
Haren gainean klik egin eta aplikazioak lurraldeak banatu arte itxarongo dugu. Lurralde guztiak banatuta ditugu taldeen artean. Aplikazioa prestago jolasten hasteko. Jokoa partidetan banatzen da. Partida bakoitza hasi aurretik, partidaren iraupena adierazi beharko dugu. Horretarako denbora menua erabiliz. Partidaren iraupena 2, 3, 5 edo 10 minutukoa izango da. Nahi dugun iraupenaren gainean klikatzen dugunean, kontagailu bat agertuko zaigu. Eta erabat hustutzen denean, alarma batek joko du partida amaitu dela adierazteko. Partida, alarmak jotzen duenean edo zelaian talde bakarra geratzen denean amaituko da. Hori gertatzen denean, lurraldeak menura joango da talde irabazlea. Lehenik, partida irabazi duen kapitaina hautatuko dugu. Demagun partida Mirenek irabazi duela, gogoratzen ez bagara, haren kolorea zein den taldeak menuan ikus dezakegu. Kasu honetan, kolorea more iluna da. Bere lurraldeekiko mugakide den lurralde baten bila gabiltza, bestela aplikazioak ez baitigu lurraldea konkistatzen utziko. Adibide gisa, Asia ekialdea hautatuko dugu. Lurraldeak menua erabiliz, aukeratu ondoren, lurraldea kolorez aldatu eta gurea izango da. Hori gertatzen da jokalari baino lurralde gehiago daudenean. Lurralde eta jokalari kopurua berdina bada. Irabazleak, lurralde bat lortzeaz gain, jokalari bat gehiago lortuko du bere talderako. Jokalari hori, talde galtzailearekin bat egin duen azken jokalaria izango da. Eta galtzaileari lurralde bakarra geratzen bazaio, kapitaina izango da talde irabazlera pasako dena. Horrela, taldea kanporatuta izango da. Ikustezagun hau guztia adibide baten bidez. Une honetan, Hegoak 3 lurralde eta 2 jokalari ditu. Bata Hegoa izango da, kapitaina dena, eta bestea jokalari bat izango da. Lehenik eta behin, Hegoaren taldeak, jokalari baino lurralde gehiago dituenean zer gertatzen den ikusiko dugu. Kasu honetan, Europa mendebaldeko lurraldea galtzen du. Baina ez du jokalaririk galtzen. Orain Hegoak 2 lurralde eta 2 jokalari ditu. Irabazleak berriro lurralde bat kentzen badio. Lurraldea galtzeaz gain talde irabazlearen parte izatera igaroko den jokalari bat alduko du. Hori gertatzen denean, mezu bat agertuko zaigu. Jokalari bat talde irabazlera pasa dela adierazteko. Taldeak menuan sartzen bagara, ikusiko dugu Hegoa taldean zegoen jokalaria talde irabazlera pasa dela. Hegoa lurralde bat eta jokalari batekin geratu da. Bera bakarrik geratzen baita. Demagun talde more ilunak berriro irabazi duela, baina Hegoaren mugakidea ez denez, ezin izango du zuzenean kanporatu. Lehenik, Ipar Afrika ezabatu beharko du. Lurraldea konkistatua izan bada ere, mapan aldaketa ez da isladatu. Hori gertatzen denean, eguneratu botoira joango gara. Eta bertan klik egin ondoren, mapa berriro kargatuko da, eta aldaketak ikusi ahal izango ditugu. Orain bai, irabazleak ekialdeko Afrika lurraldea hauta dezake. Kasu horretan, kapitaina bakarrik geratzen denez, taldea kanporatua izango da, eta kapitaina talde irabazlera pasako da. Hau izango litzateke Risk Ballaren mekanika modu kooperatiboan. Horrela, partidak jokatzen joango gara talde batek mundua konkistatu edo talderen batek egokitu zaion helburua bete arte. Azken zati honetan, talde batek helburua betetzea lortzen duenean zer gertatzen den ikusiko dugu. Goazen taldeak menura eta helburu zehatzen bat bilatuko dugu. Adibidez, marroi argia taldeak talde urdina kanporatzea du helburu, talde urdin bat baino gehiago dagoenez. Nahikoa izango da horietako edozein kanporatzea, eta beste jokalariren batek urdinak kanporatu baditu edo talde urdinik ez badago.
Helburua 12 lurralde eskuratzea izango da. Hau talde marroi argia da eta talde urdinak 2 lurralde ditu. Lehenik, talde berdearen bidez Antartidako lurraldea ezabatuko dugu. Zein jokalari den jakiteko, taldeak menuan kontsulta dezakegu. Kapitain berdea bilatu eta Antartida lurraldea hautatuko dugu. Lurralde urdin bakarra geratzen da, marroi argia taldea hautatuko dugu. Urdinen azken lurraldea hautatuko dugu. Hau da, Asia mendebaldea. Eta orain bai, marroi argia taldeak irabaziko du jokoa. Hori litzateke modu kooperatiboa. Jolas modu bakoitzak, ezaugarri eta aukera desberdinak eskaintzen ditu. Kooperatiboa hezkuntza eremura bideratuta egongo litzateke. Eta lehiakorra, izenak adierazten duen bezala, lehiakorrera.